Kaixo, gaur Aztegi ikastolan ikastola eguna ospatuko dugu. Egitarau oparoa daukagu, ekintzaz betea, non Aztegiko ikasle, irakasle zein gurasoek parte hartuko duten. Horien artean, txoko solidarioa, marrazketa tailerra, aurpegia margotzeko tailerra, txapa tailerra eta material biziklatuekin egindako eskulanen tailerra izango dugu. Horrez gain, kilometroetako arropa erosteko aukera egongo da eta Aztegiko ikastolako merchandising. Aurten, herri kiroleen olinpiada izango ditugu eta bertan adin ezberdinetako pertsonak nahastuko dira. Eta afarian, 800 pertsonetik gora izango gara, errekorra. Oso ondo pasatzen ari gara. Egun oso polita iruditzen zaigu. Eta orain behar dugu bajena eta gauza ezberdinetan hartu behar dugu parte. Ikusten dezuten bezala, ikastolagunen sortu dugu txoko berri bat. Sorkuntza txokoa deitu diogu. Eta jasangarritasuneko azpibatzortetik sortu da. Txokonen helburua da pixkat hondakinak izan daitezken zeinbait materialei bigarrengo bizitza bat ematea. Eta kasu honetan pentsatu genduen paleak erabiliz margotu, umek parte hartzeko ekintzan, eta paleak margotuta gero lorontzik eta bestelako argi bildumarekin txoko bat sortu. Eta ikastolako zeinbait txokotan jarri eta urten zehar erabilera ezberdinak ematea. Zer da ikastolagunetik zure ekintza garrantzitsuena? Ekintza bat bakarra aukeratzea baino, iruditzen zait eguna beha dela oso berezia, elkartzen deulako komunitate guztia, bai gurasok, bai aurrak txiki-txikitatik hasita zuen ganaino, zaudetela hemen gainea kolaboratzen, orduan ez dugu irakasleak bakarrik egiten lana, baizik eta elkar lana izaten da, eta oso politia da ikustea, zenbat proiektu irtetzen dien aurrea, esango nuke hori dela, gehien gustatzen zaitena da, denauk elkartzen gehala, gauza oso politia egiteko. Eta afariai buruz pentsatzezu? Espero dutela aurten dena ondo irtetzea, dirudi eguraldia lagun daukeula, oso berri ona, baina ez daukegu gehiagizko beroa, aste hau ikusita postekoa da. Oso momentu politia da, elkarrekin partekatzeko, gero baina dantzaldia, espero dut bertan ikusiko deula elkar, eta espero dut oso ondo pasatzea denok. Bale, mila esker. Pedagogia batzordeko kiderea eta aurten ekintza desberdinak antolatu ditugu eta hauetako bat da olinpiada batzuk. Zeintzu parte hartzen duten bai ikasleak, bai gurasoak eta bai irakasleak ere. Egia da, aurtengo ikasturteko ekintza ezberdinak nahiko arrakastatsu izan diela
eta, bueno, lehenengo olimpiada hauek alaxe dijoaz, eta animatzen ditugu urrengo ikasturteetara begira, bai ikasle guraso eta irakasleek animatzea parte hartzera. Zein zan zure txikitako ekintzai gustokoena? Gehien bat gustatzen zitzaidan hazien puzgarrik edola. Eta ze iruditzen zaizu gaurko giroa? Bueno, giro oso ona, denak pozik eta parez. Zertan parte hartzen duzu ikastolagunen? Bueno, atxalde pasatortzen gara eta txikiekin ibiltzen gara pixka bat txokoetan eta gero batez ere afaldu eta dantzaldin parte hartzen dut.